pentsatu behar dugu ekonomia itunak ez duela enpresa bat lehiakor egiten. Enpresa bat lehiakorra da dituelako beste faktore ere. Ez, orduan terminoan ipini behar dira, ez? Adibidez, guk pentsatu genezake ekonomia itunak zer esaten du, ez? Ikerketa garapena edo berrikuntzari buruz. Bueno, ekonomia itunak ez du esaten, ez hori buruz. Horrek, ekonomia itunak ematen dizkizu bide batzuk horiek laguntzeko, bai gastuaren bidez, diru laguntzak ematen, azkenean ematen digulako diru bilketa bat eta horren bidez baliabide batzuk ditugu eta diru laguntza batzuk eman ditzazkegu, edo baita ere zerga hobari batzuen bidez, ekonomia itunak ematen dizkigulako zerga ahalmen batzuk erabili ditzakegunak horiek sustatzeko. Azkenean, ekonomia ituna ez lehiakortasunean bide lagun bat da. Zuk Mikelen aipatu duzu ez, politika industriala nolabait garatu dela, zentzu edo neurri handi batean ere ekonomia itunak ahalbidetzen zuen gastu ahalmen hori dela, eta ez da? Bai, egia esan da berdina neukan gainera, ekonomia ituna azkenean per se ez du lehiakortasuna hobetzen, azkenean logikamente hortik ataratako politikak dira lehiakortasuna hobetzen dutenak edo itunak ahalbidetzen edo emoten dizkigun tresnak. Eta are gehiago esango dut gaur egunean, eta supongo enpresa mundutik zatozien askok hori argi daukazuela azkenean, zerga aukera gero eta murritza baitu, bai, Europatik dauden harmonizazioa eta badaki gero itxengo du harmonizazioa, baina bai harmonizazio maila desberdinen gaitzik, gero eta zailagoa da gure kontekstuan kenkari edo politika fiskalarren bitartez, bai laguntza, hori bai, ez dago inolako dudari, bide lagun izatea, baina erabaki horra izatea. Zuen ustez, kolokan dago, ez baian dago berriz ere Euskal Ituna edo aipatu duzun bezala nahikoa oinarri juridiko eta babes badauzka dagoeneko. Egia dalako, iristen diranean horrelako olatu handiak, ez, gai izan behar gerlako, ez, gure ekonomia itunaren defentsan irten, babestu eta esateko, aizue, hau da gure autogobernu ekonomikoaren, ez, zutabe garrantzitsuena eta hau arriskuan jarriko balitz, ez, gure autogobernua ere zalantzan jartzen da. Gure azkena soberania fiskal baten emaitza bada, gure sistema betidanik izan ditugun ogasunak izan gara, eta gure boterea beti egon da gure eskuta. Azkenan Kataluniako beste gauza bada, igual teknikoki etorkizun baten hurbildu alko zan gurera, ez dakit, berriro dinot, ez dakit zer egin nahi duten, baina politiko, juridikoki ez dauka zerikusirik eurek planteatzen dutena gurearekin, eta orduan nire ustez importantea da azpimarratzea gauza desberdina direla.